Egunon entzule guztiei, ongi etorriak famoso 3.0-rako. Gaur gurekin Amaia Montero eta Ani Martin elkartera lokokoa abestia ditugu irratsaioan. Gaur Amaia eta Anik galdera batzuk erantzungo dizkigute eta agian abesti bat abestuko digute. Min Amaia, kaixo, zer moduz? Kaixo, oso ongi. Kaixo, Dani, Kaixo. nola da izena zuen abestia? Puede ser tu izena. Oren, puede ser abestia abestuko digute, eta gero galderak erantzuko dizkigute. Barkatu, handu zerrak ekatu mesede. Bai, zenbat denbora kostatu zaizu abestia egitea? Beste bat, gutxi gora gero. Beste bat? Rin! Bai, nor da? Bai, ni, Rosa dut izena. Ni moldatzen zarete bien artean? Bai, oso ongi. Utziko dugu galderak egiteari beste momenturako. Orain, deskantzatzeko legarki batzuk jarriko ditu. Eta zuk, zer detergente mota erabiltzen duzu? Bi, pespres, zer ematen digute? Zer ematen digute? Eroski balaiak eta toaiak musutuke. Nahi bat zuen lobarik abestia, bidali loba bi bat zenbakira. Orain berriro, galdera mot batzuk egingo ditu. Entzulei aukera emango dugu. Rin! Kaixo! Arangureiz dut izena. Nola? Barkatu? Arangureiz, bai. Non bizi zarete zuen errealitatea? Ni, Donosti, bizi naiz. Hiri zoragarri batean. Eta ni Madrilen bizi naiz. Eskerrik asko. Nire ustez, azki dugu gaurko. Bihar Cristiano Ronaldorekin egongo gara. Oso ongi egon gara zuekin. Espero du beste egun batean ere zuekin egotea. Bai, guk ere oso ongi egon gara zuekin. Beraz, aio, eskerrik asko. Agur, bihar arte. Beno, orain musika pizka bat jarriko dugu. Agur, bihar arte.